Bai, ekitaldiei bukara emateko nunbait behar zituzten personal jantzi eta prestuak. Haukitu ez, eta hori manerekin konformatu nahi izan dute, eskerrak gero Eli eta Javier hemen dauden pixkat konpensatzeko, ezta. Lotza pixkat emateit, zuen aurre nola saltzen ere implikazio maila proiektuan, ba, ez talako izan, beste batzuen ainakoa, ezta. Ni saiatu naiz, laguntzen ahal izan duten eran eta tamaina, baina hemen lana beltz taldiak egin du, eta batzez ere ba, taldia lideratu dutenak. Rubenek, Gaitona Itasenek, Ainoak, Eiderrek, bi ikastetxek, Eiderrek batzez ere hasieran. Nik uste dut txalo bat merezi dutela, dori eskatuko dizuet. Bosturteko bidean jende asko parte hartu du, era batea edo bestea, 2010ean Orio Hiruten aurreko jardunaldia izanen areto hau beteta egontzat jardunaldi gehienetan, eta gero ere eta taldia etzaio herritarren igurtzia falta. Ijitoan akordioa sinatu zanen, bigarren jardunaldia egintzianen, proiektu honek hasieratik lortu du jendearen igurtzi hori, eta gaina beti hasieratik lortu du baita ere hezkuntza alorreko eragileen agostasuna eta bultzada. Nik azpimarratu nahi nukena, bitxilla itezaitelako eta azpimarratzeko modukoa, nabarmentzeko modukoa, da, hau izan dela tokian tokirako jaiotako iniziatiba bat, herrian, herritarrentzako eta herritik sortutako zera bat izan da, eta hori izan duela gaina tasun edo ezaugarri nagusia. Baina hala ere, harritzeko izan da, nolako interesa sortu du hori jodik ankanpo. Piskat, harrigarria egiten zait, Ruben, Inigo, Tainoa, Errezerri, Bilidia, Misiolari, tokitatik handeitze zieten, hemen gertatzen izanaren berri jakin nahi zuten, Bilidia, espero izateko azala, baino gehiago. Eta, bueno, dutzu zait, hori balioa eman gazaren horrei. Jakinmin horren, hori informazio bezala eman nahi zuet, jakinmin horren beste adibide bat, aste honetan bertan, izan degula, jakingo zuen oski Foru Aldundiak publikatu da bai Karkaran eta bai Eitzan eta inguruko komunikabideetan Foru Aldundiak eman ditula, jarrezula 2 milioi jarri zituen eskualdean hainbat proiektu bultzatzeko datorren lau urteotan eta proiektu horiek zein izango zian erabakitzeko irikizun prozesu parte hartzaile bat. Gizue bain hori modan daula, eta prozesu parte hartzaile bat eginda, hainbat proposamen sortu zian eskualderako, eta justu aste honetan, aste artean, oso gaizki ezpanago, eginda bigarren, bueno, azken bilera bat zeran, mankomunitatean, eta datorren lau urterako aukeratua izan den proiektuetako bat izan da, ba, eskualde osoan Oriokoaren eredura, ba, kurrikuluma lantzeko, herriz-herri lantzeko, proiektu bak martxan jartzea. Beraz, bueno, Oriotarrak eredu, Oriotarrak hasitako bidetik segida emango zaio orain eskualdean, eta, bueno, ni uste badela postekoa, eta aipatzekoa hemen, ni uste badela bere garrantzia. Eta, Javier egin modu jotitza. Gaurko ekitaldi horrekin, pasa bat okartzen da. Oinarrizko material bat sortu da, jende askoren ekarpena ekin osatua, eta ikusi dugunez, material hori edozein eskura dago, orain, noski, bukatu gabe, osatzen segitzeko, zuzentzeko, eta hainbat erabilera ematea. Orain, zabatzen den fase berrian, protagonismo ikastetxeek izango dute. Ikastetxeek erabiliko dute material hori, ikasleen adinaren arabera komunitatea didaktikok sortuz, edo egokituz, edo, bere ikusiko dut nola aplikatu, ez da. Bidea beratze egin dugu bost urteagoetan, eta bidea horretan aldaminean izan dugu beti Orioko Udala. Udalaren diru laguntzari gabe oso zain izango zen, hau guzti egitea, eta horban talderen izenean eskertu beharreko zigu hori harri eta harri ustea. Eraz, egogoz, eskertu nahi diote Udalaren izenean, mandako laguntza, eta dut berrena.
Bukatzeko, neolitikan, ezin izango genituzke, bana-bana, ipatu bosurteko hauetan, bosurteagoetan izan dugun, prozesortan, ezan, izan ditugun, lagunak eta bar, parteideak, nola, gala, lan ningutenak, eta hemen dikan, ba, nire denieke, musu eta esakara bana, eskertuz, ba, hain dako lan eta, torika. Bukatzeko, desu bukatu nahi, Imanol Urkuziren aipamena ere egin gabe, askotan jo behar esan dugu bere laguntzezke, eta gaur bestera ba, kulturretxeko aretoa usteko eta prestatzeko, megafonia zaguratzeko, mila saltxetarako. Eta beti hori ontzea, lanean, umil eta mila esker otan eguzian partez. Eta gaiago luzatu gabe, ba, bueno, ekitaldia Umaiaren bueltan bukatzeko, ba, gonbita egin behin zuet, ondo egindako lanak bukaera ona merezi du eta guk zuekin, guztiekin, konpartitu nahi dugu momentu honetako satisfazioa. Pintxoak ere, ba, ekitaldiaren parte dira eta gerturatu eta gurekin disfrutatu. Vale? Ekarrik asko.